Lehenengo aldiz, zezen plazan sartu nintzela. Eta tukatu zitzaidan hori. Orduan, gogoratzen dut, irudi batzuk baditut. Zezen plazakoa, kalekoa, oso fuerteak izan ziren, nik ez dakite buruan nola gordetzen dituen olako irudiak, baina niretzat izan zen, oso traumatikoa, egun horretan bertan. Eta zezen plazan ikusi nuena, eta gero kaletan ere ikusi nuena. Oso fuertea. Nik han Barakaldon eta beste leku batzutan mobilizazio oso gogorrak. Normi Mentzaka asesinatu zuten nire ondoan, han Santurtzin, beste aldean zegoen, beste espaloian. Oso fuerte izan zen hori eta ezkerraldean bizi genituenak. Baina Sanferminetakoa neurririk gabeko kontua izan zen. Orduan, nos importe matar, hori izan zen. Eta hori ikustea. Polizi emisoratik entzun zena, hori ikustea, kalean eta zezen plazan, berdin. Txikiekin, tendidoan zeuden lagunekin, gero plataforma horretan edo elkarte honetan egoteagatik ezagutu ditute zehazkiago gertatu zena. Balaz zauritutako bati, non zegoen, zer egiten ari zen, bestea, txikiekin sartu zen bat kolpatua nola izan zen, eta elbarri, gaur inkapazitate bat duela, eta bota zen egi ofiziala deskarao izan zen. Sartu zirela, horre tendido batean liskar bat sortu zelako. Hori izan zen operazio bat, aurretik egina, aurretik planifikatuta. Lehen komentatu duguna. Momentu horretan hemen Nafarroan, Euskal Herrian, gauza batzuk mahai gainean zeuden, oso importanteak. Non geratuko zen Nafarroa, eztabaida honetan, konstituzioan bereiztua edo elkarrekin. Eta naiz eta, estatuko muturreko eskubiko indarroiek baita ere saltsa honetan mugitu, baina operazioa oro har egina kanpotik.